Astelenean arropaineko sarrera itxita egongo da. Alde zaharreko argiteria berrizteko azken pausoak. Kalatxorien eta katuen populazioa kontrolatzeko kanpaina. Santi Brouard frontoia berri zirekita. Zea maiz, luna de mielen el Kairo, trafiko laguntzaileen lanpoltsa eta lilatoia. Asteburuan udaberriko giroa atseginarekin jarraituko dugu. Arropainauzoko errepidean losa berria egiteko lanak aurrera doaz. Igunotan bidea altxatuko da eta urrengo astelenean, otsailaren 25ean, trafikoa moztuko da egun osoan bidea asfaltatzeko. Baina autobus zerbitzua ohiko leku eta ordutegian mantenduko da eta arropainetik pasatu ahalko da. Azaroan hasi ziren lanok jada bukatzear daude. Errepidea kale bihurtuko da, oinezkoak bertatik lasai pasatu ahalko dira eta batez ere bide segurtasuna bermatuko da. Auzoa Ispaster eta Lekitoko udalerrien mugan dago eta ondorioz bi herrien artean egiten ari da obra. Alde zaharreko gune gehienetan argiteria aldatu eginda. Eta orain egun hauetan dendari inguruko argiteria aldatzen ibili dira. Eta hurrengo asteetan Artolaba, Tortola kaleetakoak. Argiteriaren aldaketak besteak beste, kontsumo elektrikoa txikitzea, instalazioen efizientzia energetikoa hobetzea, mantentze kostuak murriztea eta iluminazioa hobetzea dakar. Bai, ondo, ondo, super ondo. Estaitz, imagino, zehoz aurreztuko dala. Ondo, alda duzti, gauzia onerako eta nara ona. Baina, oin, paedo diaz, hemen igual iluntxu hau egoten da, eta ap, buelti hola nartzen dozu nien. Eta, bebai beste zona batzuetan behukide dizela kontu pizkat. Ambulatorizo aurria eta horre gauza. On asko behueto da, oso, argi gizio txin dabe eta politxo mototzo. Zango dut honek argi igual bizi jaue edo deko zuri jaue. Beko aldete, baina ben, hemen zonan, sumatze eta goitxik, horre egun da temporada bat, osakaba onda. Bai, orain ondo dago beto. Dendari kalea bakarrik ez Berriotxoa be bai eta bueno, Dominika alboan. Erabiltzen den energia alik eta eraginkorrena izateko, kaleetako argiteria egokituko da faroletan LED sistema berria jarriz. Alde zaharreko argiteria berriztu ostean, Lekitoko udalak herriko beste gune batzuetan antzerako lanak egiten jarraituko du auzo. Kalatxorien eta katuen populazioa kontrolatzeko kanpaina martxan jarri du udalak. Kalatxorien ez doa, santza diaz. Eroroku molesta niri ez, askori bai. Jo, zer, ez dago zuen ez, zer pasau, zer pasau, santza zartu hor, dana jan. Eta santza pelo txarro nire zuzuak. Zose, eta da lehizu eta zartzen dira, da teiatu zikitzen da bez, da dana tazkata. En jabe, abizak eta holan be bai, eta bai, zaratiak eta holan afekta izan gaitxu. Gero eta gehiago da, oz, da ikusten da tximinezetan be asko geratzen dizela, da kaleko zinkin geriz jabe. Leno, asko be katu bezu guen, arratu bezu guen, eta katu bezu guen. Bueno, katu gitxio ikusten dune. Ez dut, katu gehiago ikusi ongo temporadan Lekitxotik. Jendiari botatzen dotzez janarizea, bai katuei, bai kalatxorizei. Hori ikusita Santa Katalinatik. Katuari dagokionez gehiago be bai, baina ikusten da hone udaltzainak eta atzeti da bizela jenteari ese jaten emoteko, ba ese akostumbrata egoteko eta euren bizimodua mantentzeko da hori ondo ikusten dut. Lan hau egiteko beste behin herritarren kolaborazioa eskatzen da. Etxeko teilatuetan kalatxoriak edo hauen abiak daudela jakinezkero edo eta auzoan katu asko dabiltzala ikusizkero, udaletxean hauen berri emateko eskaera luzatzen zaie herritarrei. Hauen berri emateko etorri udaletxera edota idatzi udala abildua lekeitio.eu helbide elektronikora mezu bat. Gogoratu baita, debekatuta dagoela janaria kalatxoriei eta katuei ematea. Hala egin ezkero, multa jaso daiteke. Duela bi aste izandako haize bolada handiek kalte material larriak sortu zituzten Santi Brouard frontoiko teilatuan. Ez behar honi erantzun azkarra eman zaio, teilatua konponduta dago jada eta frontoia erabili alda berriz ere. Heldu da eguna.
bihar zea maisen kontzertua izango dugu ikusgarri aretoan iluntzeko 8:30. Oraindik sarrerarik lortu ez baduzue, bihar kontzertua hasi aurretik hurbildu ikusgarriko leihatilara eta lortu zurea 12 € truke. Bestalde, Arriagako antzokiak eta Lekitoko udalak elkarlanean, Luna de Mielen El Cairo zarzuela ikustera joateko aukera paregabea eskaintzen dute. 25 € trukean soilik, Bilbora joan etorriko autobusa eta ikuskizunerako sarrerak izango dituzue eskuragarri arratsaldetan kulturretxian izena emanda. Ez galdu aukera, lortu zure sarrera. Era berean kontuan izan trafiko laguntzaileak kontratatzeko lanpoltsak zabalik daudela oraindik. Lanpostuaren lansari gordina hileko 1.821 €koa izango da, eta aurkezteko epea martxoaren 1-eko eguerdiko ordubiak arte egongo da irekita. Lanpoltsaren oinarriak udaleko bulego orokorrean eta www.lekeitio.eusen daude eskuragarri. Azkenik aipatu, otsailaren 25 dela lilatoira apuntatzeko azken eguna. Interesatuta egonezkero, pasatu kiroldegiko harreratik. Somos del planeta Duplo y hemos venido a destruiros. La Lego Película 2. Inbaditzailei irabazteko eta harmonia ezartzeko Lego unibertsoan, Emmet, Lucy, Batman eta bere lagunek akzioz beteriko abentura biziko dute. Bizi diren hiria eta hainbeste maite duten mundua salbatzea xede. Te vas a matar! Te preocupa? Que no sea completamente humana? 26. mendea. Ido medikuak hondakin toksikoen zentro batean aurkituko du Alita, ziborra. Berreraiki eta alabatzat hartuko du, baina Alitak ez daki ez norden, ez nondik datorren. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Asteburuan udaberriko giro atseginarekin jarraituko dugu. Gaur antzera jarraitu dugu, ego haizea apur bat biziago ibili da, baina ez du enbarazu handirik egin, eta maksimoak 20°C ingurura iritsi dira. Aldaketa gutxi barikuan, tarteka goiodei batzuk, baina berriz ere zerua oskarbi ikusiko dugu, eta temperatura balio goxoetara iritsiko da beste behin, 22°C ingurura. Arratsaldetik aurrera brisa sartuko da kostaldean. Zapatuan berriz ere giro argia izango dugu. Eguzkitsu egongo da, baina goiodei batzuk agertuko dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da eta temperaturan aldaketa handirik ez da izango. Domekan beste egun atsegin batekin esnatuko gara. Giro argia izango dugu egun guztian zehar. Goizean goiz goiodeiren bat, baina eguerdirako desegin egingo da. Temperatura maksimoa 1° jaitsi daiteke. Urrengo astean udaberriko giroak jarraipena izango du, epe luzerako gainera. Irudi hauekin agurtzen dugu gaurko eguraldia. Izan ere, astean zehar udaberriko giroaz gozatzeko aukera izan dugu zeru oso garbiarekin. Bestalde, asteartean izan genuen super ilargiak marea biziak utzi dizkigu egunotan, aireko irudi hauek hain zuzen asteartekoak dira. Itxasgora altuekin eta 3 metro inguruko olatuekin. Gozatu asteburuaz eta ondo pasa.